Frantzia askapen mugimendua ari da euskal sozialismoaren oinarriak berritzen, izango genuke ari dela, bueno, bere zerumuga estrategikoa, bere proiektu ekonomikoaren inguruko, bueno, gogoeta bat burutzen, bai. Ulertu behar dugu Nazio Askapen Mugimendua edo Ezker Abertzalea berritzen duenean bere proiektu estrategikoa ez dagoela hitz egiten ari posizio ideologiko baten inguruan. Gehiago, bueno, sozialismorantz eraman bar gaituzten, bueno, transizioak sozialismora transitatzeko herri honetan egin beharreko ibilbideaz, kontutan izan beharreko gakoetaz, filosofiaz ari garela gogoetatzen, bai? Eta guztia burutzen ari gara bi konpromisutik. Alde batetik, Nazio Askapen Mugimenduan, Ezker Abertzalean sinetsita gaude kapitalismoaren aurrean alternatiba bat eraiki egin behar dela. Eta alternatiba bat eraikitzeko aukera badugula. Eta bestetik, Nazio Askapen Mugimendua badu Euskal Herriaren biziraupenarekiko ere konpromisu bat, eta beraz, gure alternatiba ekonomikoaz gogoetatzen dugunean, ari gara gogoetatzen ere Euskal Herriaren ekonomiaren resilientziaz eta Euskal Herriaren etorkizuneko ekonomiaz, bai? Konpromisu bikoitzo horretatik, esan behar da, ez dela lehenengo aldia, ezkerreko independentismoak, Ezker Abertzaleak gaurkotzen duela bere horizonte estrategikoa, edo definitzen duela bere sozialismoaren gakoak egin ditu, ez, hamarka dagoeta momentu ezberdinetan, ba, Soviet Batasunean erorizenean, edo krisi sakonak eman direnean ere nazioarteko testu inguruan, baina momentu honetan gogoeta honek badu zergaiti berezi bat, eta zergaiti berezi horrek ere ematen dio gogoetari beste virtualitate bat, edo beste balioa, ez? Zalantzari gabe, sozialismoaren ezaugarriak eta sozialismorako ibilbidea nazioarteko kontestua kokatu egin behar da, mundu mailako krisietan, testu inguru ekonomiko eta geoestrategikoetan, baina sozialismorako ibilbidea ere kokatu egin behar da ezkerreko independentismoaren estrategia politikoan, eta ezkerreko independentismoaren gaur egungo estrategia Euskal Herriari alternatiba bat, eta alternatiba hori implementatzeko estrategia da. Euskal Herriari alternatiba bat eskaintzea, eta Euskal Herrian alternatiba hori ere implementatzea. Eta beraz, orain egiten dugune gogoeta hau, esango genuke, orain arteko gogoetekin alderatuta, badela gogoeta bat, implementatzeko ambizioa duena. Beraz, gogoetatzen dugunean, sozialismorako ibilbide hori, pentsatu egin behar dugu, neurtu egin behar dugu, gogoetatu egin behar dugu edo ambizionatu behar dugu implementatzeko gai izango diren ibilbide, bektore edo gakoetan, bai? Eta hirugarren elementua zergaitik orain edo justifikatzeko bada indar korrelazioa, indarra harremanak, ez? Gure ustez ez da bakarrik ziklo politiko berria, bai? Nun ezkerreko independentismoa konpromiso hartu duen transizio testu inguru honetan Euskal Herria aurrera ateratzeko. Baizik eta testu inguru politiko berri honetan ezkerreko independentismoa maila sozialean, maila politiko instituzionalean edo sindikalean inoizko botere eta audientzia eta indar korrelazio egokienak ditu, proiektu politikoa gauzatu eta implementatu alizateko, bai? Beraz, oraingo gogoeta bada ohikoa den gogoeta bat, zeren ezkerreko independentismoaren proiektu estrategikoa ez da posizio ideologikoa, ez da proiektu itxi bat eta ortodoxoa, baizik eta garaian garain gaurkotzen duguna eta gaurkotzeko etengabeko ariketa batean dagoena, baina momentu politiko honetan gogoeta honek, garrantzia handia du, zeren implementatua izateko ambizioa burutzen dugu. Ta ondoren, badira bestelako helburu batzuk esango genuke zeharkakoak edo badirenak. Ez hainbeste edukiari lotuta, baizik eta ariketa berarekin, ez? Lehenengoa da, Nazio Askapen Mugimendua Ezker Abertzaleak uste du ekonomia
eta sozialismoa bera, baina ekonomia estrategia politikoaren zentroara ekarri behar dugula. Eta harik eta honen bidez, ekarpentxo bat egingo dugu norabide horretan. Bestetik, uste dugu ziklo politiko honek eskatzen duela eskola ekonomiko propio bat. Euskal Herriak izan behar du tradizio eta eskola ekonomiko propioa. Ekonomiaren politizazio bat egin behar da Euskal Herrian. Eta gure ustez, gogoeta honek marko bat ezarriko du, gure ustez, ezinbestekoa dugun, tradizio ekonomiko, Euskal Herriak behar duen tradizio ekonomiko horretan, ez? Hirugarrenik, iruditzen zaigu, gogoeta honen bidez, gure mugimenduari, naziazkapen mugimenduari, segurtasuna emango diogula, edo segurtasuna eskaini nahi diogu, eta kohesio ariketa bat egin nahi dugu ere mugimenduaren baitan, zeren bukaeran definitzen dugunean norantzoaz, ari garena da egunerokoan egiten dugun horri segurtasun bat eskaintzen eta egunerokoan esparru ezberdinetan egiten dugun lan horri kohesio estrategiko bat eskaintzen, bai? Eta laugarrena, baina baduena bere garrantzia, guk nahi dugu aldarrikatu gure identitate politikoa eta gure proiektu estrategikoa. Gu nahi dugu desdemonizatu sozialismo beraren kontzeptua, bai? Eta iruditzen zaigu, ariketa honekin ere ekarpen bat egingo dugula, norabide horretan.